gizarte ekintza emakumea eta berdintasuna atalera pasatzen gara, hirugarren puntua. Declaración institucional día 25 de noviembre, Día Internacional contra la Violencia hacia las Mujeres. Adierazpen instituzionala azaroako 25 emakumeen aurkako violentzia desagerrarazteko nazioarteko eguna. Aurreko asteko gizarte ekintza emakumea eta berdintasun informazio batzordean adierazi genuen bezala, Eudelek onartutako proposamena gure egiten dugu eta osoko udalbatza honetara ekartzen dugu eztabaidatzera eta horrela baderitzozue onartzera. Irakurriko dugu. Azaroaren 25eko adierazpen instituzionala, emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna. Azaroaren 25 dela eta data horixe izendatu baitu Nazio Batuen erakundeak emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna, gure gaitzespenik irmoena adierazi nahi dugu emakumeen aurkako edozein indarkeria adierazpenekiko zein nahi ere den fisikoa, psikologikoa, sexuala, simbolikoa, bai alaber sexismo modu guztiekiko, barre daudelarik finenak eta normalizatuenak, ala nola sexuen araberako rol estereotipatuak ezartzea edo bizitzaren esparru askotan emakumeak ikusgai ez egotea besteak beste. Berretsi nahi dugu era berean arazo estruktural baten aurrean gaudela, eta emakumezkoen eta gizonezkoen arteko berdintasunik eza oinarri duenez, ezinbestekoa dela berdintasun politikak baliatzea adituek zein nazioarteko erakundeek gomendatzen duten bezalaxean. Emakumeen aurkako indarkeria gizartearen egituran bertan oinarritzen da. Izan ere, oraindik ere, aukera desberdinak eskaintzen zaizkie emakumezkoei eta gizonezkoei, eta oraindik ere jaiotza sexuaren arabera pertsonen askatasuna mugatzen da. Saiatu behar dugu bestelako gizartea eraikitzen, non pertsona guztiek askatasuna izango duten, nahi duten bezalakoak izateko, non aukera izango duten potentzialtasun osoz garatzeko, eta non giza eskubideei begira berdintasunezko eta begirunezko tratua jasoko duten. Gure xedea da pertsona guztiekiko tratu onak bermatuko dituen gizarte batean bizitzea. Urrats bat gehiago emango duen gizartea eta emakumeenganako indarkeriaren aurka agertzearekin batera emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde argiro azalduko den gizartea. Gure aldarrikapena da pertsonen arteko harremanak errespetuan, autonomian eta berdintasunean oinarrituko dituen gizartea. Errespetatzea ez da bakarrik ez erasotzea. Aitzitik, berorren esan nahia ere da pertsona bakoitzak berdintasunik ezak dakarren mugarik gabe bere bizitza ibilbidea irudikatu ahal izateko bermea edukitzea. Erakundeetatik geure ardura sozial eta politikoa onartu behar dugu, tratu onak sustatuko dituen gizartea eraikitzeko orduan eta horretarako gure aurreiritziak, rolak eta eguneroko jarrerak gure baitatik berrikusten hasi. Horregaitik guztiagatik, bat, konpromisoa hartzen dugu gure eskuduntzen esparruan udal politika aktiboa, integrala eta koordinatua garatzeko tratu honen eta emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Bi. Eta herritarrak gonbidatzen ditugu berdintasunaren aldeko konpromiso pertsonal eta kolektiboak har ditzaten urteko egun guztietan, baita azaroaren 25 dela eta burutuko diren ekitaldietan parte har dezaten ere. Bai, halaber, gazteen arteko prebentzio eta hezkuntzarako beldur barik ekimenean. Creo que estáis incómodas, que algunas tienen calor, otras tienen frío. Poned el estilo batiente igual a la ventana como allí. Vamos a tener que ponerle un casco a la pobre. Mejor, sí. Gracias. Vale.
César. Sí. Yo esta moción es la que voy a aprobar y la que quiero apoyar porque es la que comparto. Yo sé que se ha presentado una enmienda, no sé si es el momento de hablar sobre la enmienda aquí ahora, si no, después. Entonces, sobre la enmienda... Ez da emendakin bat aurkeztu da proposizio bat, eta proposizio hori bederatzigarren puntuan doa. Orain, para que me entendáis todos, no se ha presentado una enmienda, se ha presentado una proposición por parte de H. Bildu. Entonces ahora debatimos este texto y luego se debatirá la proposición con el texto. Pues entonces yo comparto plenamente. Jon? Ui? Ondo da dituzue, bozka egitera pasatzen gara. Proposamen honen aldeko bozkak.